Eskumuturreko edatzaileen isometrikoak. Aulki batean eseriko gara. Mahai baten aurrean. Ukondoa 90 gradutara tolestuta. Eskumuturra zuzen eta ukabila itxita. Ukabila mahai gainean bermatuko dugu. Eta beste eskua gainean. Mugimenduari kontra egiteko. Gorantz bultzatuko dugu ukabila sabaira eramaten saiatzeko. Ariketa isometrikoa denez, ez da mugimendurik egon behar, ez eskumuturrean, ez atzetan. Uskurdorari 10 segundoz eutxiko diogu. Denbora bereko atsedenarekin. 10 errepikapen egin arte.